9 pareja dira leian ibili dianak. Eta egingo ditugu 6 parejai gora joazi eta hauek ez dira saritan sartzen. Alegia. Azkeneko 3 pareja gelditzen diena behian, izango dira saridunak. Ez dakigu 3., 2. o lehendabiziko. Hortaz, lehendabiziko deialdi, zoriontzu izango behak akaso ezain beste, baina bueno, gure aldetik eskerra hundinak, eta nahi nuke banan matxalotzia mezi dutelako. Eta bueno, hazingo geha, jurau lanetan jardun zaizkio egin zuzen, 3 kide zoragarri. Imanol Urkizu, gora, Txaloie Mianoli, Garikoiz Mendizabal, eta Edurne Iturbe. Sei pareja deituko ditugu, eta zarik eman baino lehenago, geta jar parejai, oparitxo txiki bat emango jo. Eta baita ere deitzen diet, Amaia Iribar Landa, Zinegotzia Kultura eta Turismokoa, eta Ametz Etxabe Iribar, Euskera eta Hezkuntzako Zinegotziak, alkatiek ezin duela etorri eta bi hauek etorri da aldearreko representazioa etorri zaigu. Bueno, banan, lasaitasunakin, deitzen dian bezala, ez du esan nahi 9. galditu denik, A ber, Aitor Uskudun da Naikari Urdaieta, Aitor Uskudun Otaegi eta Naikari Urdaieta Beloki. Ez du esan nahi 9. direnik, Parte hartzaileek eta irabazleek. Etorkizuneko trikitilarik. Txalo hau zuentzat. Bakutza bere sari txiki bat izango dute. Ainhoa Taietxe Aiparragirre eta Martxel Larraza Indaburu. Txalo horiek, ez daite entzuten da. Maite Txapartegi Azurmendi eta Ane Zulaika Zubia. Eider Tolosa Beldarrain eta Lierni Tolosa Beldarrain. Naiara Mantzizidor Barenik Armenteria eta Jugat Soleaga Etxabe. Jone Urbieta Etxabe eta Izaro Lestaio Azkue. Orain nervio galantak. Eta sari banatzen hasi baino lehenago, Zinegotzi Amaiak eta Ametzek, Geta jar parejai, oromen bezala eta recuerdo bezala xe, lepoko pañuelo bat, emango dute gaurko jardunaldi oromen bezala xe. Hola jarriko naiz, atzeko ez irakurtzeko. Bueno, guain nerbilok. 2015 lehiaketaren 3. gelditu dan pareja, Alaitz Urdaieta eta Aiola Etxabe. Alaitz Urdaieta Beloki eta Aiala Etxabe Merino.
Gelditu dira eta txalo bero eharrao, zuentzako. Oen nerbiok, non pixkaten, bilatu inberditut eta. Bigarren guakintana jakiten da. Bigarren gelditu dianak, egon segundu bat. Andoni Oruzagasti Gurrutxaga eta Uxuek Erejeta Aramendi. Txaloie, bigarren. Eta zein oteia irabazle badakizue. Maria Laza, Hilario eta Garazio eta Agi Lazarte. Aurtengo txapelduna. Nik ere musu magoiet. Amaia eta Metz, hau eri txalo bero bat 4 urtetan hemen jardundia. Lan da lan. Isilpeko lanian. Hortaz, aurtengo txapelketa hontan da, eta bueno, aurtengo txapelketako irabazleak, Maria Laza Hilario eta Garazio eta Agi Lazarte, zorionak!